eta azkenik aurreratu txapelduna. Beinak, Gaztelumendi Arabia. Oso final burrukatua izan zela esango nuke. Eta nik sensazioak, bueno, elkarrezketa batean esan nuen bertxo bakoitzeko, puntu bakoitzeko, hitz bakoitza burrukatuko nula, eta sabaka sensazioa hori egin nula. Dena burrukatu nuela eta nik atzen eman nuena baino gehiago ez dauka dela. Saio bezala osoena atzokoa izan zela. Bai, bereziki usta baitu nintzen amarreko txikian bereziki. Lehian murgildu naiz, bete-betean, baina murgildu naiz nire buruarekin lehian. Nien atzo finalean buruz-burukan erintzen nahi alaiaren kontra, erintzen nire buruaren kontra burrukan eta bakoitzazkagun mamu horien kontra. Ez dakit, finala oso gauza kolektiboa eta bakartia aldi berean. Zortzion artean egiten dugu final, baina aldi berean zortzio gaiera gure mamu propioen kontra burrukan eta ilunbeko erraldoi tasun hortan zure barrura begira edo bertxo eskolan daukazun ni propio hori bilatu nahi anaizea etengabe. Lehia zentzu hortan da niretzako. Ez dakit, nik Tolosako Beñatekin lehian ari nintzela sentitzen unatzo. Tolosako Beñat triste hori edo, bueno, teknikoa bai, baino hotza, ofiziotan ezin kolperik eman, ni atzo horrekin ari nintzen lehiatzen. Hondik ganen ez oso kostiente txapela jantzietela, eta uste, ez dakit hainbeste emango dian txapela jazteak edo niretzako hain dela 8 urte bai, bigarren egitea izugarri izan zen eta momentu hortan esan hori baino opari handiagorik ezingo nuke jaso. Eta aurten ez dut hori baino poza handiago bat jaso. Aurten segintuet lana ondo egin degula, kolektiboki, final hon bat egin genula. Gipuzkoak behartzula final hon bat, baita ere, hain dela lau urteko egual grisago joan zen. Eta pozo horrekin nago eta bereziki pozten hau alaiarekin jokatzeak buruz-burukoa. Justu delako lehenbiziko bertsoarian nire bera onaldikoa dena eta nirekin buruz-burukoa jokatzen duena. Eta uste, esan guratxoa gaudela nik txapela jaztea baino buruz-burukoa bio jokatu izana. Nik alaia oso gertutik jarraitu beti, eskolarteko garaitatik eta gero ere elkarrekin entrenatu izan gera denbora batean eta justu gaur bueno, irratian elkarrezketa egin digute eta bertso bat berdin bukatu genuen atzo. Eta ez dut uste kasualidad danik. Uste, bueno, gauz asko konpartitu ditugula elkarrekin eta munduari neko antzeko leku batetik begiratzen diogula, ez? Orduan, bai, niri alaiaren bertxokera asko gustatzen zait. Uste gauza batzuan antzekoak gaula eta beste gauza batzuan oso diferentea gehala. Baina, uste nire bertxokera behar duela alaiaren bertxokeraren estiloko bat ondoan. Behar duen bezala Agin eta Unai Agirreren bertxokera bat ondoan. Baina, bai, bereziki poztuko nintzen alaiak iraz izan balo. Bertxolaritzaren mugimenduaren motorra hori da, ez, transmisio mugimendua gurea. Eta uste bertxozaleak ere hori bilatzen dula, etengabe ba, belaunaldi batetik besterako lekuko hori emateaz. Eta txapelketak uste txapelduna baino gehiago irudikatzen duna hori dela. Ba, lau urtetik lau urtera behi da. Belaunaldi berriko bat sartu da, bi sartu dira, ara, belaunaldi berri dago finalean. Uste txapelketaren motorra hundinetako bat ere badala hori. Belaunaldi berriak sartzea eta alde hortatik, bueno, importantea belaunaldi kontu hori, esperantza bat ere ematen du lako ez. Nahiko batzutan ematen du oso tragiko jartzen gehala, baina, bueno, historiko xamarra, ba, bueno, beti katea ez da hila eten, eta mezu hori bai oso gurea dela. Eta, bueno, ba, gure belaunaldiak aurten karga hondi hartu, aurretik ere bazekarren. Oiana sartu da, beste batzuk editu dira final aurrekotan da final aurtenetan gu baino gazteagoa dianak, horiek hartuko dute mendila urtera. Zagit, netzako importantea da ikustea bat horrela jende berria eta jende berria nago jo begirada berria bat ozela bertso gintzela. Nik bertsoa oso barrutik bizien, netzako Aginekin gaina itzegin unor nimuruz eta berak ere esate zian, jo, nik bertsoa ezingo nuke utzi, plazak utziko nituzke igual, baino beti beharko nuke bertsoa askatzeko. Da niretzako ere hori da, mundua irakurtzeko nire modua bertsotan da. Orduan, saiatzen naiz aldan intimo nahi izatea nita bertsoan arteko harreman hori, eta gero publikoarena, azkenean bertsoaren sekretu hori da, zure mezua egokitzea aurrean dakazun publiko hortara.
eta bai saiatzen zela egokitzen, baina aldi berean saiatzen ez nire buruarentzako kantatzen eta bueno, nire buruaren muga horiek puskatzen. Orduan, bueno, espektatibak publikoa badauzka nerekiko, baina nik handia badauzkat nire buruarekin eta hoe dia benetan bete nahi dituen espektatiba. Publikoarenak gero etortzen dira. Txapelketara joan aurretik zure buruari marriozun galdera ni zertara noa txapelketara, ez? Nik ze funtzio bete behar dut txapelketa honetan. Ba, ez dakit, atzoko finalari begira jarrita, oian igualanek zekan oso funtzio garbia, ez? Bere lehenengo finala zen eta ahots propio hori nik uste azaleratza guntzala eta azaleratu zula azkenean. Jo Maiak bazukan bere aldarrikapen propio hori, Alaiak ere oso garbi transmituzun bere mezua, eta zain, nire betiko harik eta saio baten aurretik, esatea, bueno, eta nion ta honea zertara noa. Eta, bueno, niretzako bertsoa oso gauza kolektiboa da, eta oso gauza hizkuntzari lotua, eta zentzu hortan bada politikari lotua, edo politikari esatetenean da mugimendu bati lotutako zerbait ez. Eta atzo adibidez, Donostin hasiera motan un agur hori, badakit, bueno, etzala guztiz populara izan, jende bat ez zehola iritsi, baina bueno, nik senditzen un hori esan beharra neukala. Ba, Donosti bat entzako importantea da Ilunbeko plaza hori horregotea eta plaza hortan esatea, ba, bueno, Euskarriko hiriburu euskaldunena igual izango gara, baina bueno, horrek ez esan nahi hiriburu euskaldun bat geranik. Eta, bueno, gauza batzuk gogora erazteko goa baneukan, badakit ez dela batzutan erosoena, baina bueno, ez dut uste gure lana erosoak izatea danik.